Kaixo, hemen Wikicrasiaren inguruko dokumentua aurkezten dizuegu. Azal honetan, Wikicrasiaren azalpen txiki bat ageri da eta kontrasalean informazio gehiago daukagu. QR honetan informazio guztia eta dokumentu osoa ikusi dezakegu detaile handiagorekin eta baita hemen aipatzea eta eskerrak ematea prozesu honetan parte hartu duten guztieri. Goazen dokumentua ikustera. Dokumentua irekitzean, lehenengo alau honetan, Wikitoki eta Wikicrasiaren inguruko informazioa aurkitzen dugu. Pixka bat irekiz gero, Wikicrasiaren inguruko historia apur bat aurkitzen dugu. Lehenik eta behin eskerreko atalean soziokrasiaren teoria ageri da eta ondoren soziokrasiatik Wikicrasiara egin dugun trantsizioa azaltzen da. Beste pixka bat irekitzean, daukagun egitura azaltzen da. Atal honetan, kutxen barruan, teoria ageri da, eta kutxen kanpoan, teoria hau nola aplikatzen dugun azaldu dugu. Azkenik, edo azken irekiera honetan, dokumentu osoa ikusi dezakegu, eta 3 atal dauzkagu bertan. Lehenik eta behin, erabakiak nola hartzen ditugun azaltzen da. Erdiko honetan, nola elkar zaintzen dugun. Eta azken honetan, gatazkak nola konpontzen ditugun. Atal honetan ere, egitura berdina da. Kutxen barruan teoria ageri da, eta kanpoan teoria hori gu nola landu edo aplikatzen dugun. Hau da guztia, mila esker.